Denbora. Zein animalia da? Makiles... Makila ez da. Langa. Pertiga... Antzeko zeozer. Langa, zutoi. Pertigas... Pertiga. Barraskiloa. Barraskiloa, bai noski, barra. Gezia kongi adierazten du, barra, ese, eta kiloa. Barraskiloa. Ondo. Izteko moduen bat baino gaizan. Jauzi, ezin zeude, baina azkenian, bai, barra eta guzti paso induten. Barraskiloa. Bigarren eroglifikoa, Bator, demora. Zer margotu behar duzu? Betazala. Azkarrago, ezin zitek esan. Beta, aza, eta la, betazala. Betazala. Oso, alerto? Baina, azal orduko ia asmatu duta. Urtzi, lasai, eman segundo guztien, kontxo. Bestela espaika, ez du programa bukatuko, sekulo baino laborragoa gaterako zaigu. Bueno, eroglifikoa, hirugarrena, denbora. Ez itzuli etxera. Esan zerbait, hau entzungo zenduten ezpatabian. Ez itzuli etxera. Bisei bi barruan. Bi baderantzunen zati, sei baderantzunen zati. Sei bi barruan. Sei bi barruan. Ia. Oi! Seiak. Bitartea. Bitartea. Seiak bitartean. Entzungo zenduten noiz baita etxan horrelakorik, ebantzekorik, bueno, agian hori ez, agian hori ez. Ez horren mutilek etxera sasoiz du ez, eta sasoiz bi eroglifiko asmatute, 100 punto euren markagailura.